Kaixo. Ongi etorri jaun Andreok, txalo bero Maketo irratiko saio berri batera, It's Back, Maketo Summer Edition. Ostia, berriz ere. Bueno, It's Back. Gure bigarren saioa. Claro, gure bigarren udako saioa. Zuentzat pasadan astean, ikusi zenuten Leire Barrasekin, gure lehengo Summer Edition... Nire etxean. Bai. Ja, bero, bueltan Bilbo Rocken. Ez dakit komentatu ba genuen, baina bere etxean grabatu genuen Bilbo Rock okupatuta zegoelako. Baina, oraingoan lortu dugu Bilbo Rock erreserbatzea. Eta kameran ikusi dezakezuen bezala. Ez gauz bakarri! Hortzuk izango dira gazte hain polita. Gaurkoan, Malko taldea dugu gurekin. Baina ez arete denok etorri, ezta? Ez. Porque niri joanek esan zidan, vos dira, yo, ostra, nola gestionamos danak sartzeko. Ja, es verdad. Baina, bueno, nahi baduzu orkestu alzarete kamerara. Ni imaginaiz? Ni unai. Eta ni Angel. Eta hori, Malko taldea dira. Baina, bueno, baiagon gara pizkat hitz egiten, baina ez dakit nola... Vale, bueno, hasten gara, taldea berez nola sortu zen. Vale, así de golpe. Bai, a ver, badakita braiz pizkan taldeari buruz, tipo, aurkezpen txiki bat ez egiten duzuen, zeren taldea serenaz, porque igual da talde, yo que sé, de circo. Bueno, bateko daki. Bastante circo. Pizkan riko bai. Horti doia. Ez, baina, bueno, gu, hori 5 pertsona gau, 5 kideko saketan duen talde bagara, oinatikoa danok, eta sortu ginen oinala, bueno, aurrek urtean oinala 2 urte ez, ni berandu sartu nintzen taldera, eta hori rock doinuako egiten du gutxi gora bera, gure influentziak esategotan berritxarrak eike eta alako taldiak. Duro. Durísimo. Berritxarrak apegau duro. Bai. Baina hori bai da partekak edan duen zehaz eta hengoz disko badak urragota, aurreko neguan grabo geben Aritzarrekin estudixuan, martxoan orkestu geben, eta justo gaur urten da gure azkenengo kantua. Bai, gaur, ez videokliparen bai. Videoklipa ez dut ikusi. Videoklipa oso ona da, nire galea da, nola egin duzue autoarena hor barrutik ikusita? Osea, porque dago... A ver, nera nahiakin jau videoklipa, ze ikasten dago ikusen zune eta leflipa horako mobitak, eta grabau geben kotxian planuak geldi, kotxe baten garaje baten sartuta. Orduan, gero simulau geben kotxe hori zala todoterreno bat mugimenduan eguena, baina berez, planuak claro, gauzia mobitzen gebitzera eta muten egin que íbamos a toda velocidad, baina ez. Osa, berez, ikusten. Claro, más alto como... Es que bidea otrakoa da. A ver, jarri dezakego igual ikusteko... Donde luego que nola ven. Flow hori, la resistencia, en plan, venga, vamos a ver el clip. Eta egite ahora eta bertza. Bueno, gestionatzen duen bitartean. Ez dakit gero entzungo bat. Txakurra ibeketan da. Hori hola, como de... Fueguitos, así. Bai, baina nahiko kuriosua izan zen. Toma. Ez que, claro, hor berez geldi gauz. Osa, gertzen garen planotan, como geldi. Claro. Hori da, pero... Es que no llegué a la gran no se y se lo pensato beste gauza bat. Ja, bai. Bai. Hostia, máscara blanca. Hostia, egia da, Máscara hori deku gore intxerta mochila. Tengo justo máscara berdina. No sentitzen momentu hauetan da como guztia isilik eta entzuten zuen musika. Oitu gara. Bai, Hasieran jota rarua. Ja. Normal. Igual ensaio urte eta pico. Eta, zelan izan da la experiencia de grabar un videoclip? Es que me parece muy top hori. Bai. Un desastre. Osa, un desastre eta, osa, tia, esako gauza kontutan eukibidianak. Ai, hau grabau bida edo, rekursuak hartu bidea, eta ai, hemen hartu rekurso nahiko. Eta, karo, atzenean
pagaitzen enpresa bat, ja dauela oitxuta hori, jena. Osa, zenuten lehenagotik, supongo, ideia bat eta jarraitu beharreko gidoi bat. Bai. Bai, más o menos bai. Más o menos. Zuek pentsatu edo eduki zenuten laguntza externa. Laguntzek hori baina nahia eta gero beste lagun batzuk lagunduzko, bestela olako gauzatik jen posible. Que gainera oso fina dau, no? Osa, ikusita efektuak eta guzti... Bai, gu urten denain oso guztago, ez da kristan lana batzetik. Bai. Azke egunen batean ez dekogu abestirik, baina grabatu behar dugu videoclip bat. Ez que da fantazio. Cualquier chorrada, es que izan behar duen esperinta tanto, egitea un videoclip, ez dakit. Qué bueno. Es que nik askotan pues, ikusten dut Twitterren pues, míticas popstars grabando videoclips. Eta claro, que... Tú que eres un envidioso. Hombre, es que guapo da, egiten duten guztia. Baina, bueno. Ai, Dios mío. Baina, ondo, baina asko kantza Lana, bai. Ja. Zenbat irau zenuten dana grabatzeko? Egun diferentetan injo. Bai. Baina danera igual 10 ordu. Olako bat. Bueno. Geixo. Geixo. Igual 10. Geixo. Dan ezin jo azte bat ziarro. Bai. Bai. Olako ez, dana egun diferentetan, baina... Ja. Bai, 3 bat alde hola. Bai. Gaba bat. Hori grabau, editau, geixo grabau, geixo editau. Eta eduki zenuten, no sé, konflikto interno de joe, hau txarto geratu da, geratu behar dugu beste movida bat ez dela kondo geratu edo odako zauza. Ez, baina ideiakin bai. Ideiakin bai. Ideiakin, geukan oso argi gure gebela, ez que da una movida kantua. Orduan, gure geben ondo, ez dakit jitia zehoze, baina beti pentsaiken du videoklipak que tiene que ser bonito. Osa, ulertu ez, baina izan bida zehoze visuala oso artistikoa eta oso polita, que beaz da, ze polita más que ulertu. Baina gure gen baita esplikaitia apur bat zerren inguruan doian kantua. Orduan, bueno, ez dakit lortu du, baina egon ginen pentsaiken ideia desberdinak, sako como bilera... Osa, gero narratzen du videoklipak kontatzen duen abestia. Ez del todo. Ez del todo. Da hiper mega metafóricamente, porque bestela recibiríamos denuncias. Rollo esos videoclips. No. Da rollo videoclip horrek ikustu zula 10 aldiz eta uste dut ulertu dela. Eta gero Eta gero, 10 aldiz, ikusita gero, berriz ere, esan duzu. Bai. Orain bai. Bai. Da hilo en Twitter de teorías de videoclip. Bai. Hostia, qué bueno. Alde hortatik espesua. Bai. Neu pestot ulerketan esatian, Eta simulaien dau lapurreta bat. Baina berez, ez dako zer ikusirik letraken. Osa, letra ez doia lapurreta baten inguruan. Baina, san metaforikamente. Metaforikamente. Biotzaren lapurreta. Bueno, te lo juro, nagora pentsatzen hori. Ai, que bueno. Eta ondo moldatzen zareta hauetako gauza egiteko, eta talderako eta holan. Ze, ni, bueno, dauzkadan lagunak hori talde txiki bat izan dutenak eta holan, beti gauza guztiak dira movidas de ezin geratu, ezin no seke, ez gauz... Hoi universala. Ez que gainera bost izan da, oza, bi edo hiru basarie, bueno, baina bost izan da ja potente da. Gaina entrega bat Bilbon ikasten dagoela, bestia lanian eta bestia más de lo mismo. Super saia. Bai, beti... Bai, beti igual egin du kontzertu, baina azte bete lehenago ezin zei. Eta ya está. Bi ensaio, y tira. Palante. Egin duzu kontzertu asko? Bueno, asko... Bueno. Bai, batzuk egin jo. Disko atara egunetik 8 hola egin jo, holako bat. Ah, joder. Batzuk bai. Bai. Eta zelan izan zen zuen lehenengo kontzertua? Bilbon izan zen? Ez. Bilbon ez du joan, dio. Bilbon ez du jo. Eta geukan aukeria, baina ja geukan beste fetxa konfirmauta egun horretan. Es que ya noiz Bilbo, que guai Bilbo Rock eskatu Bilbo duzue. josema duzue, baina zut ikusi inoiz. Ojalá. No sé. Jo, festaren baten, ez dakit, Solo Solo kotxeko kotxeko jaia. jaia. Jo, entzun. Edo santutxeko jaia. Pasan, no, hau da benetan destino, Vale. Pasan urtean, egin genuen Maketo Summer Edition Kalipotxorekin. Eta esan genien egiteko Solokotxeko jaietan, kontzerturen bat. Aurten dato Solokotxeko jaietan. Ya está. Baina esan zuten, pues es que esan zenuten etortzeko, eta galetu genien esan ziguten, baietz, eta nosotros, pues venga. Orduan, urren urtean nahi zaituztegu mesez Solokotxeko jaietan, Bizkaia, osea, Bizkaia, Bizkaia maite. Araban. Eski baiet. Araban. Eta Bizkaia no...
Hori da deitza eta tututu. Bueno, ez dakit nola da, en verdad, como si Ja. fuese yo manager. En Ja, plan, hola. bat, ya está, no, Bueno, llamadita, soloko ¿no? etxen badaukazu kontaktuak. No, egiteko. Bueno, Esan tutxun ere, badaukagu... argu, bueno, Oiera. gutxi batzu. Bai, Landerren eita. Bai, oso, justo maketo irratiko kide bat, orain Japonian dagoena. Toma, ja. Ez que gondak, Oraindik da. orain dago Japonian, ez que gondak urte osoan korean ikasten. Eta orain justo pues urbildago naiz joan dago Bai, Japonian. que aproveche. Eta bere aitak eramaten du soloketxeko, bueno, eramaten zuen, ez dakit orain jarraitzen baduen eramaten, baina soloketxeko, pues hori jai konpartxa eta orduan, Bueno, idatzeko. Bai. Kultura. Guai, ojalá, Community manager. gara un buen público. Bai, a tope hor. Bai, bai. Eta orain, galetxo, zein rol ditakazu, zu zara community managerra? Bueno, hau da, relaciones Kontzertua bai. sociales. Kontzertuan bai, eta Bai. zer roldeko zer, tipo, dau pertsona bat itela gauza batan, jendeekin egiten duena, ez Bai. daki zer Esta montatzen FM duena. de las redes Bai. sociales. Bai. Esta... Bai, honen anaia publikazioak da, hola. Oida, Instagrama sare eta sozialak sare sozialak nera nahiak. Eta Argazkixak bideoklipak eta baita. argazkixak Bai da. hori dana Bai. nera nahiak. Ni kontzertuak, Hori da, zu kontzertuak, mertxana bai. mertxana bai, ze berez nire lana zan, baina bere Bai. garajia da, orduan. Nik etako lanik, oie, La rockstar. deslantean. De hecho, Que deiketan hasta ekarri duen rockstar. kamisa. Claro, es que Porque Rockstar no ere rol hago oso... nada. Rockstar Baina- rol oso garrantzitsua da. Claro, Esa, izatea la hor... cara, ni naiz la cara. Bai, bai, Ataratzen du bideoklipat eta la señora dator nere gana, Ez da tara gero ni Ay, este hondo, que tienes cara de maja, esa dos. Cara de maja. Oye, joder, este ¿Qué? unos macarras de la hostia, Ahorita, diruan kontua handerrek, baterixia dala, Oida, Ez da hemen. ez da, ez dau. logo. Mira, hola, Hemen daukat gutxi gora bera kamiseta. banaketan gara. Oh. Bai, etxe, aldobioz dagoela. Recién limpia. Bai, super garbi. Hori. Top. Ara. Ez da. Mira, kutsi. Spam. Erakutsi Bai. guzti. Osea, Ole. Ole. Horrela, bota zen hau kolaboa, azkenan berarekin egon nintzelako hitz egiten, izaban kontutik. herri bestela hor nahi baduzu, en plan... Bai, jarrik ikustea gutxiko da bera. Asistente. No, baina hor, tapa egingo du. Jarri hemen joan, Habe ikusten bada pizkat. Kendu. Tipo... Ez da ikusten. Bueno, jo... Bueno, Que parezca. Bueno, Mucho se intuye zer. Sabia, zen. Baina bai. Eta jende asko geldu zaituztete hor kaletik esaten ¿Sois el malko? Ez. Ez, que ba. Ez da oinatzen que eta ba, hola? hori. Ez que oinatik dain txikina... Ja, ez da Bai, zaituztete, ja, claro. Ja, neri behin pasau xaten. Nun neuen? Enaiz akorretzen nun neuen. Jai Es que zu rockstar zara, claro. Claro. La cara biseul. Claro. Ez dakit izan aretxo aletako ondoko herri batekoa eta... Bai, Sanprun. Gauzen, Sanprudentzioko paradan hartzeko Bilbora busa goizeko 8:00. Joder, Bai, Orduan, enaizetan juergazan, etorteko unira. Eta de repente... Ari zan neskia. Infarto mediku bat, igual. Pero goizeko 8:00 sobada, ya Lolo. ¿Qué le pasa? Malko! Gainera, malko. Lujani. Y punto. Baita, gainera niri mutos kriston lotzia, Baita. Las 8 de la mañana. Mesedez argazki bat hemen pusean. Bai, ba hori. Arrazki bat atea zinuten. Que va, esan no están a lo... Ay, que eres tú, como es de pillo. Te puedo tocar. A ver, que es gara absolutamente iñor. Ja. Bueno, Baina, a ver. me quedé loca. Osea, herrian zenbat talde dauz, zuetaz gain. Asako. Asko. Es que oinatin asko. Pila. Oinaten kriston kulturia eutaldiak pila. Nor da el más top doñatik? Zukena. Zukena. Ez dezagutzen. Momento. Bai, Bai, oroitzen erlen baina beti itzuliko gara. zorion txugaren lekura. No puede Ez du ser. gogoratzen. Agian gero entzuten badut, baina... Gero A jarri mí sí me zen. suena, Gero entzun maketo ese kantuan. Seguro. Fijo. Gure urrengo konbidatuak. Ez que uste dut, bengo esen oinatikoa. Bengo? Zekit nongo esen. Oinatin jodau.
baina oinatikoa ez da. Que Bilboko nor da el más top irten dana. De historian zehar. Bai, osea, bakit zea maiz Bilbokoak direla, Bai. baina oran... Karo, baina Bilbokoa. Hostia, Bilbo. Bai, Zer Bilbokoa. Claro. Bai, Edo- Bilbon jaiota eta esiak. Vale. Osa, ez hemen juta usiala. Hori da. Ah, Oiartzuneko. Porque adibidez, untxak, egia Hori da, da, hemen ikasten hemen den eta ikasi zutela. zutela eta hemen sortu Ja. zala, baina ez dira hemengoak. Bilbon. Ba, ni idea. Osa, hemen justo Kalipotxo. gainera, zait. gainera Admirazio. zea maizekoak dira batzuk santutxukoak eta besteak errekaldekoak. Osa, abeslaria, santutxukoa Ja, da. ese era como Oh. mítico, ¿no? Ah, Abeslaria santutxukoa da, Que vosotros bagara. Bai, Para- Bai, santutxukoa. Kontestu pizka jartzeko Vosotros zer ez dela. dekien. Eta besteak uste dut errekaldekoak direla. Uste dela como lo más top de Bilbo. No ez dakiela. Ai, pues seguro. Porque Izaro donostikoa da. Bai. Bai. Eta Peio, de Zetak, da Por ahí. un pueblo perdido en Nafarroa. Bai. De Bai, repanga. literal. Errepa. Txiritzen zaizu ezetak. Ai, Dios. No, polemiko, galea polemikoa. Preguntas comprometidas. Bai, Eso, Peio, hau dago ikusten. Ai, bueno. Ikusiko den bakar esango da. A ver, Izura. Bueno, A ber, Zarela políticamente correcto. ez barri dizu A ver. entzun ez da ez gertatzen, Bueno, Aste arte community baten manager. arratzaldeko saspiretan, jo que se. Ni A gauzak ver, ¿qué vas a decir? A ver. Ba, ez dut entzuten. Baina zapatu baten jartzen bosta goizeko ordu bitan kaina batzukin bai bai. Ondo. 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 Kantu batzu guapo. Neomakekin dakona guapo. Bai. Baina... Batzuek zer pentsaien. Beste... Repanga. Es que A ver, literalmente nire Peio kasu- repanga, ya está. O sea, Ez que nik adibidez, Peio hasi nahi zentzuten gehiago aurten, praktikak direla eta. Porque, claro, ume txikiekin, claro. nik ezin diet jarri umei, yo que sé, nik adibidez justo praktiketan nengoenan estaba como muy viciado al Boca. De la canción, Bai, bai, de bai. Chepe. Eta, claro, pues, abesti hori, pues, justo txikientzat, pues, agian ez... Orduan, kan, irakasla jartzen zetak, porque gainera lehenagotik bentzuten zutena. Eta orduan, pues, un poco rayado. Ulertzen dut zergatik ipintzen den, pues, letrak direlako tal, da, zetak edo untxa edo no, genio, mesedezeke. Gauza gehiago da euskal estenan, eta nik jartzen den nire irakaslere, a ber, venga, erakutsiko dizkizut beste batzuk. Ben jart. Sil Mafia. No, pues yo que sé, jarri nien, Olain Ziarte, Akaleia, edo lakoak. Baina, bueno, ez da txarto. Osa, bueno. Repanga. azteko, Zerekin. Introducer, no, hombre, claro, The beginner. zu irurterekin ez era hasiko Sil Mafia entzuten. Pues hombre, hasiko esa, pues, Poco a poco. pirritx eta porro, txolakoak, eta gero vas subiendo de nivel, Claro. pues hori, pues zetak, Que edo no sé. Hecha dos como no, niveles, en plan. Pues claro. La música funtzionatzen du como de escalones. Por supuesto. Eta gero ya depende zure politika. Osa, nik adibidez, egon nintzenean praktiketan deustuko ikastolan, beste gelako irakasleak goizero jartzen ziren, pues, como música popular. Música popular. Eta música popular en cuestión era Y un ACDC, inglés. How to hell. Eta ziren 6 urteko meak, 6 urteko meak ez dutela kulertzen Ja. esaten duena. Baina zen en plan, pues a ver, agian un mentzat, abestia, gero míticas pues viejadas, pues Ja. ez dakit, cosas de rock, ok, ez ditut ezagutzen abestiak. Baina, eta kara, justo nire akasla zen como super euskal sale, eta zen, pues, zetak, nola da, ETS. Alako, Ese duro. que zen de, jo, pues, prefiero el rock. Ja, super triste. Emuten dauela dauzela grupo berdinak. Ja, Joder. Eta jazta. Eta beti da berdina. Ja, bai. Eta Eta gaina gehienak, baien soinuak, naiz eta genero desberdinak izan, No, se parece, no. da beti no, como eta gero irteten dira, bat, justo umen kasuan egiten beti du. irteten dira, jo, eske euskal musika aspergarria da. Eske beti berdia, que claro, da, klasean ipintzen dutena, hori da, ezagutzen dutena. Claro. Gazteak Claro. beti iguala dabiz jartzen. Eta gero, galdetu nienean, eta zer entzuten duzue, jo, que me dicen, Kitkeo. Manuel A.A., hori, Nire Kitkeo, bat gial eskatu nestain Ay, udalekutako Dios. miak, buen gusto, buen gusto. Bueno, Bad Girls, Batgial bai. nos gusta. Hombre. Bueno, vale. Es que Zenbat te gusta el urtekoa? metal, eta orduan. Amaika, amabi. Hostia. Ondo situa, Bueno. ondo situa. Sí, toma. Mira, eskalerak egoten. eduki dut txango bat, guen jenera, ume bat kantandue Bebetrix.
Maizea! Zora, mamara de paña. Eta ni, osea, benetan, esan dian mesedez, tio, nola entzun dezakezu hori, osea. Josu, ez dakizu abesti bat, tio. Ez gustuko Betrix. La Bibitrix? Ez, Bibitrix ez. Daria, marurtekume bat, entzute Betrix, osea. Noretxe daudera como bi banda hemen, Hau metaleroa da. Ni hardcore tianiz. Claro, es que... Adopta bine gure taldean. Bai, Bueno, hori esentxa batzuk hartu behar dira, Bai, nahaztu bai. guztia. bai, zer ez dela Nick Taylor Swift ez dugu Oye, Bueno, guk bez. Hostia, Bueno, bai. No, bueno, Bai. aurreko maketan Errespetatzen hitz dugu. egin zen Taylor Bai, Swift es que justo Leire Vargas gure aurreko gomidata nahiko fana da. Swiftia. Swiftia da, hori da. Hau bai. Nik lehen esatu nuen Swifter. no! Bai, es que da muy I'm Swifter. Swifting. Eta zuzendu zidat, en plan ez da... ¿Qué es eso? Swifty. Swifty. Tenía, bueno, vale, barkatu. Es que Swifter. Swifter, pues no sé, Lago de Swifter. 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 Swift me suena a Switch. Surfer. Surfer. Surfers. Surfer. I'm not Swifty. Zuen taldean I'm Surway Swifty asko Surfer. dauz. Ni bakarrik. Zu bakarrik. I noiz baita gonzara bere kontzertu baten. Aurreko astebukaran. Osea... Panintzan Amsterdameraino. ¡Ostras! Swifty de corazón, Swifty de De corazón, corazón. de corazón. 24 horas. Ez, literal, fan ginen, hartu geben busa, Oñatitik Bilboko Amsterdam, conexión Eta fan barbar. Directo. Ez, Ordu erdiro jaten da, es que un tránsito de la hostia. Gero, zazpiretan, hegazkina Amsterdamera. Ikusi guen goizian apur bat Amsterdam, ez dakize, Baskaldu, estadiora. 4:30, atiak erai, sartu ginean, kontzertua lehenengo guen Paramore, ez dakize bat ordu, 45 minutu ordu bat. Taylor, 3 ordu eta erdi. Hostia, Irata hiru ginen ordu a eta las erdi. 4 de la mañana. Ala, Eusen, ezin gebela, eta karo, ez daku dirua. Orduan esan geben, hotel? No. Hostal? Privado. No. Real. En el aeropuerto. Nik egin duen bezala con Nantes. Real. Granada Experience. ¿no? Granada Fatal, beste... fatal. No, mi aeroportuan ondo, Aukera no? Bai, ondo, baina karo, goizeko lauretatik No, iratzarritza. no apetece. Kriston trotia. Ja. Baina, hiru ordu eta erdi, no aguantatzen. Oye, pues hostia. egin behar duzun bezala, o sea, ya que vas, ordaintzen duzun una millonada, un buen show, Que por lo sí, menos. pero naiztar ni ya soilik como, no sé, dan cantante Mira, izan da. egon zen... Y si no te imaginas, en plan, Ja. No, da, atera zen- hiru ordu eta erdi, Ja, ja, directo. ja, ja. Atera zen ez dakit telebistan edo irratia. Piko abesti dituela. Ez dakit, ez que ya no como Osea, machu, porron, no sé. Arropa Irratian aldatu. edo ez dakit telebistan entzuma nuen, baina duela gutxi Sevillan egonda festival bat, eta egin zen Maluma. Eta Maluma vuelve a las escenas, no sé qué ¿Malu? tal. Maluma. Mama. Uy, uy, uy. Malu. Es Malu. Malu, Uy, uy, uy. Eta, Ez. eta, sin más, pues asko kesatu zirela, bakarrik egon zelako ordu bat eszenatokian. Joder, es que eso... Eta Joder, kairten ziren, en plan, no vuelvas a Sevilla, Maluma, vaya vergüenza, ordu bat dakarrik, tal. Que, ulergarria tamen, oza, ordaintzen duzu un Ja. pastizal, ikusteko ba, zure artista, eta gota bakarrik ordu bat da, jo, pues mínimo, pues da beti bi ordu. Poquito más. Gainera ez da mobiuko, hor Ja. como regualejando. Gizona izan da, seguro, pues no. Ja. Beef. La mujer, beterlako. Esta la mujer soltera. La mujer, ¡Hermano arriba la mujer es soltera! El clásico de reggaetonero de turno. Bai. Joder. Eta Bai, konsideratuko izan zenuke show. izan dela zure bizitzako kontzerturiko berena. Plan, intentsuena. Ikusle moduan. Guai. Es que neri gusta eixak eixau gauza, como más chiquiña, Ja, más herrietan, simple, baina simple. izan zen un show, Osea, brutal, dantzarixak, osea, más que bea bakarrik, zenbat jente buen hor lan iten, Ja, espektakulo que zioin urteteko hemendik, itxaflero bat, oin, hemendik sartu urten, osea, zan un show. Flipante, Qué cosa. flipante. Baina, ez dakit kontzertu honena. Zer neri, me encanta hola, yo que se, gaztetxian edo, zehose más... Que- Hain klaro, glaukomakoa otxarkoaga jaietan. Ba. Izan zen, hain fuerte, plan, potente, y plan... Ba, ekizu izan zara, ni joan nintzen nire lehen kontzertura. Te lo juro, hemen bizitzan, joan nintzen lehen kontzertu izan zen de glaukoma notxar. Puf,
Eta guapa Bendito, gontzan. bai, super ona. Eta ere 40 minuton egon zela Batza, Gorkazu bai eta Juantxo Arakama esa tokian, yo, Ya da, hori brutal, gontzan guapo, en yo me verdad. quedé, te lo juro, izan zen como momentu batean, gaitu nintzen blokeatuta, en plan, ¿qué es esto? Pero es súper, lo recuerdo súper intenso. Eta zuena? Ja gaztetxen baten nagoela. Nire igual, Jimmy Jazzea fangina noñela gutxi. Jimmy Jazz. Puro rock. Puro rock, bai, justo zen Víbora eta Anestesia. Ostra, izena era como muy metalero, ¿no? Vibra tan esencia de letra Gutxien de... zautzen dut libora, bai. Baina, la hostia. Bai, bere bat, Ja. Ja, gaztetxetan. anestesian bajau tipo bera, eta bigia, hola pasó. Bustixa. Gana izardixa gentien da. Ni fora, no, ya. Baina hortaz aparte, Heavy metal. de lujo. Bastante. Baina dana cuarentones, o sea... Ja. Hombre, Cuarentones pureta del sin rock. camiseta, dana que están exigoten salto acá... Se llama una cosa de metalero en concierto bat, Una experiencia. Ya, se llama como potente de ver. Bai da. Bai. Baina batzen naz pogo Atzean bat, ona. ez dakin, Donostin izan zela, jotzen zuela, zen festival bat, baina jotzen ari zen Zutagar, eta zeuden, como, 6 pasazpi metalero hori egiten como pogo, pero pogo de ya horrela eta egiten, durante unos hostias que digo, tío, no va a matar a alguien. No, benetan, que vamos, zengo zabak, va, joko dira. Bai, batzu jota pasau egin dira. Bai, pero pilla bat, Hori tío. da la esencia del metalero. Guztiak kamiseta gabe eta ahora, eta... La camiseta tirantes, ¿no? Un poco el flow. Bueno, no, kamiseta gabe gehienak, eta gero zegoen beti, zegoen neska bat, super txikia, Ai, super metalero, hor erdian, pero la más a saco, que la que iba más a saco, A los bera. huevos. Va. Qué basto. Bai. Bueno, Ai, tesuria. Nerea igual liar. Azkenago kontzertua joen Donostin. Geixen hori igual. Ez da hola talde handixa bez, 5.000 entzule hola. Baina bete behin aretua eta oso guapo gonza. Duro. Ez que hola mega kontzertuak. Ni nahi jau txekin. Osa, ez que dau, Bai. Ja, beste puntan, zauz, Pantaila, pantaiari tate- begira. Ja. desberdina da. Ja. Bai. No, sarte baduzu. Ez que ni adibidez. No, a ver. Momento, Josu. No, literal. Nire kontzerturik berrena izan zen Nati Peluso. Hombre, es que gainera gainera Pepe Kalaifen. izan zen Pepe Kalaifen eta egon nintzen hor pillando primera fila. Eta orduan neukan nahiko hurbil. A ver, nahiko hurbil ezin nuen ikutu. Baina Amen. atera nintzen bere historia batean. Oh! Ojo. En plan, ez berarekin, En plan, Ja. grabatu zuen atzetik, eta nego nero, en plan... Eta, jo, gero, izki izan zen tan bonito egun hori. Me volví loco. Ez que Nati Peluso... Es que Nati... No, en verdad espectáculo era más un... Es que Nati ematen du un show, mucho cuidado. Bai. Baina, bueno, agian urrengo urtean... A ber Bilbora badator, porque atera du gira mundu guztitik, baina honaz dator. Nik ez. Baina. Baina, bai, izan zen nahiko brutala. Gero, hemen daudenak be, nahiko, oza, gero guapo dagoena da urbiltasun hori, oza, adibidez, Zazpikatun akaleiarekin Bai, egon ikusitako kontzertua super guapo zeu, porque claro, genuen akaleia hemen Ja. zen. Bai, Ja. eta gainera dago espalai moduko bat, ez da toki. Ja. Osea, Eta gero gainera, motivazio dan, en aukera plan, duzu berarekin bai. hitz egiteko Bai. tal, Bai. ka, ni Natirekin ez nuen aukerarik izan. Lo intenté, Evidente. lo intenté, baina Egia zidaten da. pasatzen utzi. Baina hori, pues justo Euskal Abizlariekin. Ola egin ziarte joan ginen ikustera be, Antxokira, gero irten zen merchandising zonaldera, Bai, da. eta bueno, pues bi hitz esan genien. Ez que da beste rollo bat. Bai. Bai. Osa, hor ikusten dozu inalcanzable, dauz, 60.000 pertsona Ja. hor, osa, ez dakit. Baina, bueno, osa, da un show ikustia, Hola, osa, hori, kontzertuak. da brutal. Nistu nire kontzertuko momenturik oberena izan zen Aran Bizkarran, eman Gazteizko auzo baten, kalipotxe joten ari zala, eta esan zuen, que suba el punky desnatao! Eta azten dira, eta hasi ziren jotzen no hay tregua.
Ay, Dios, el momento. Lo mejor. Es que el punky con el no hay tregua lo ha metido duro. Da que igual eso se Bai. desagotxa. Bai. Twitter apur bat. Twitter. Egin behar duzu un crossover orduan. Ez da Johnson kontzertu batera eskatzea no hay tregua. Ez, Ondok ez da jau. ondikan ez. Kini guratzen az, Gasteizko jaietan, joan ginela punkita biok kainakairen kontzertu batera guztia umez beteta, pero guraset eta gu ginen, como, gurasetaz aparte, heldu bakarrak, eta ginen, bueno, guztiz moskor, Ai, eta Dios. ginen oiukatzen, Ay, Dios. no hay tregua, kainakai, no hay tregua, toca no hay tregua, kainakai! Es que gainera kainakairen kontzertuak dira como dauka Dale. espektro handia, en plan de dituzu ume oso txikiak, eta nik abiz kainakai bakarri baten ikusi dut izan zara pasan urteko Bilboko jaietan. Niko inaten. Bilboko jaietan Pinpilin Pausa txosnan, eta claro, pues Ah, bueno, es que Pimpilin pausa. Pinpilin Pausa justo da como, Bai. pio pertsona de bien de diversidad, no sé qué, eta justo zegoen ume txiki bat, ez dakit, 4 urtekoa, igotan la barra, en plan, aita agarratzen, eta hor, pues abesten kainakaren abestiak. Orduan seko super raro, porque gero, zegoen Pizkat negligente, gizon bat vestido de cuero de arriba abajo, eta gero geuden gu ahí dándolo todo. Con pintas de NPC absoluto, Lit. pentsatzen, hemenko inorez daki maketo irratea gata. Literal. Oso iso gertatzen, pretzen zula. Jo, hemen bertan eta jendeak ez daki naizera el jodido malko, Bueno, humilla izan bida bat. Edo kontzertu bat eta gero, tipo, jextin sale, bueno, subatzen duke kontzertu bat jaten zaretea eta gero jextin zarete pues urrengo kontzertu, bueno, jotzen duten urrengoak entzuta eta holan, eta ez zarete geratzen pentsatzen plan, eta orain, ¿qué? No viene nadie a decirnos, hemos estado ahí. Etorten dira, Un sorigana. Batzutan bai. gutxetan Ze bai. ondo injozuen. Baina, osea, da lo A eta B, osea, zauz momentu baten esteneixoan dana emuten, 10 minutu bera ondo zuz publiko nola, gura da Bai. lo kontrako bi gauza. literal. Osa, esan duzu gutxora 8 kontzertu eman dituzuela. Holako bat, ez dakit. Kartela dago Instagram. Bai. Ez dakit. Ja. Alakon bat izan. Eta eduki duzue alguna loca experiencia. En plan de, buah, kontzertu baten gertatu zitzaigun hau eta muy loco. Ba, tipo, izaiatu zan igotzen, ez daki nor, oiukatzen no sé qué. De repente Ez, cae baina, un rayo. hostia, ez dakit. Eibarrekoa. Eibarren eta Zumarragan. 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 Gizon bat. Oian Claro, bat. gainera, Estaba en Marte, o sea, apo. es que Joder. euen, pero en todos los planetas. Baina, claro, estenatu kexea zan, es que ez dakizela esan. Hemengo kafe antzokixa. Bai. Eskairak. Bar, eskaira Bai. txorrek, baina ez zan antzoki bat, oza, zan eraikintxo bat dauela kalian beti, Bila. lan kioskotxo bat. Bai. Eta eskaiera, ba, alzan edo zen llego. Eta guen, Marten, en todos los, bueno, guen, loko, eta bizitzen, Eta, karo, Bai. es que gente hauen alo pauso bat atzerau, eta guen bea en primera fila, eta, karo, gu gauzen, hola, gauzen, Ja, bilatzen begitan, hola, no. Le pasas el Llevan discutiendo con su botella de agua. Caras de quien hasta izan aboleo. Un show. Danetik. Baina bestela, hola, ez. Ze adibidez, nondik etozen kontrola saltau zebela konfundi ginalako karreteraz. Agurainotik. Agure, Antzuola. Antzuolatik. Bagekixen, ze arrasateko jaixak zian, edo... Ezin bergar- maz, bueno, kontrola bat. kontrola egongo zala, oinatira Sampo. fateko. Eta nere gurasuak, deitu noskuen, Control en la Kontrola rotonda. bueno, ba, motzau, doia, eta konfundi izan bidez, eta beste, esan mungo ben kriston bueltia, baina... Bueno, salta kriston guen bueltia, geben. 10 minutu gehi. Baina salta guen geben kontrola. No. Bestela igual emon ingonean. Hombre, gordón, salvada. Un 0.20 o así acá. A la fuga, Salvada. Bai, baina bestela, no. Ez, bestela. Geixo jobiak olako ma kontatxo. Ja. Bai, magurainan guapo gonzala, sin más. Boa, agurainen be. Es que Aguraineko gaztetxea- Bai, Oso horako guapo bat. dago. Bai. Osea, como oso txikitsua, nire hau super ondo. Eta hasieran aia guinan ara, ezen gaztetxekuak, eta... Jo, ze hortutan jo bigeben berez? Amarretan, uste. Amarrak alde, bueno. Hemen jentia berandu dator. Ze hemen badau poteua eta jentia dator berandu. Eta go,
Vale. Mala, El verano. Itxoien, eta no venía nadie. Eta gu, ai. Ze beti norbait egon da. Bai. Eta karo, oza, ez egotia inor, jotia gaztetxean dauzen bi pertsonan dako izan bidea un poco eta gu pentsaien, ya está, es ese momento. Hau da, Bueno, bizi barda. Ya está, pues no pasa nada, eta gu ja mentalizatzen, eta galdeketan gotzen, noiz hasi bida, zeia gure oinatiko lagunak etorri zian. Eta gu, noiz hasi bida. En transporte. Eta, es que gente poteo, no sé qué, eta gu, ai Dios, atzeratu biolau, no va a venir ni Dios. Eta gu ginen, zenbat atzeratu ben, ordu bat kontzertua, ordu bat berandu, eta gu, guan, Joder. Es que ordu bat egin zen de tensión, cara de tensión de, ai ama, no va a venir nadie. Agara bete izan? Eta gero bete izan. A ber, txikitsua zan, Txikitsua baina zan. gero superrondo, baina Duplak karo, ikusi nosko. dupla etorri izan, tío. Bai, hostia. Baina, karo, o sea, una tensión de ai ama. O sea, no etorri venía gara nadie, pues nada. ona, ez da torriña. Hori bai, joan zen tipo puntual justo amaretako. Bai, eta egon zan itxoiten ordu bat zan. itxoiten. Hostia. Gizon bat. Leku igualien Hori zuen. jobi gotzan gizon bateri. Fan. Nirbetik izan zarete bi pertsona horiek eta ikusten ari zaretela kontzertu bat, zei zabe, zure lagunarekin. Eta listo. Etxe tokau, nahi. Buah, ez dakit, Baina, karo, que tensión. Ze, norbete fatia gura badau, no te puedes ir. Hor ya, akabo arte. Compromiso. Claro, claro. Ba, ez esango nek eset. Ez. Ba, tokako xo, egun emate. Hombre, eta aguantaremos. Vale, Claro. por respeto. Eta era politxena. Gero behi jendea, ba, sumando. Osa, nik adibes batzuetan egon naiz kontzertu batzuetan, pues, jende gutxi hasiera batean dagoena, eta gero ja, kontzertu erdi edo kontzertu bukaren ja betetzen da. Bai. Osa, gero behin entzun da musika eta, Hori da. osa, hori suposatzen dut be, orokarren gertatzen dala, no? Bai, orokorrean bai. Beti. Ai, Dios mío. Momentu water, bale. Eta orain ez zaretela jotzen, horrela kontzertuetan, gaztetxetan, jaietan, nola zarete erosoago? Jotzen oinatin, edo inguruan, edo adibidez jotzen beste leku batean urrun. Osea, jendea ezaguna, jende ez ezagunarekin. Publiko bezala. Diferentia, eske... Ez que, karo, oinatin logo da jenteak ezautu hien dozkula ezauketan daue kantuak, eta orduan kantaien daue, isilketan zara eta jenteak kantaien dabil. Osea, Bai. hori guai dau. Baina, Eta ez deko zuen lotxarik, ba ez dakit adibidez, eskolako pertsona bat que no apetece Irakasle bat, edo zekin, bai. nik uste dira que nos la sube. Bai. Eta oinaten, Justo hori. eske oinaten joten dunean, badakitzu, oinarte behintzat dana bete du. Geixe, Jentia torten da, ze ezautu hien da, Claro. a ver, no nahi. Eta Beste leku orduan, batzutan, más difícil. zela gana inbeste jente olakoa esatuzuna, pereza. Baina, Da hori igual. dauz, Que pereza, baina pagas 3 Ba, euros arazoia marko ze- ikusteko. Baina! Gero faten zara Ibarrera jente ez ezaguna, eta ikusten duzu post pertsona zuria kanta egiten, eta ja, guapo hau. Ez que, claro, hori Ez da. eta zezauketan. Hori da. Hori guapo da. Ja. Hori da. Hori Bueno, da. bai. Ze lagunak kantaikia kantuak, pues bueno, zure lagunak Pues dira. sí, vale. Eta ez dakitzu ze puntuta arte dan. Askotan ematen izu konpromisoa, no? ilusio gehiago zuri, aiei baino ikustea. Literal. Bai. Literal, Eibarreko oso guai egon zan. Bai. Zegoen kuadrilla bat, ez que bela ez eta zezauketan. Komento goen gure artean da, zeintzuk zian, Osa, igual uniko... Ni puta idea. Eta eusen hor, Pues fanak. dándole Fano borrato, eta algo peña, como ja. Bai. Esta peña, jota posik. Osa, eman, bizpa hiru hilabete eta dakozue Telegramen un grupo de fans. Seguro. Bai. Imagina, Pues este tío está guay. De verdad. Ria maketza de Sara Paquete Ratia, el Telegram de Paquete Bai, Ratia. bai. Jo que sé, nik adibidez Twitterren jarraitzen pio eta clubs de fans, jo que sé. Belanen gelera charts. Benetan, makito konturekin edo zurerekin. Nirearekin, baketarekin. No, Paqueteekin nobe también, no? Nire kontu pribatuarekin, bai, jarraitzi dut pues, fana kontu asko, porque gero pues, emate dute informazio extra, delako, en plan, exclusiva, hau esan du no seken, pues guapo lego jo que zen Malkoren, olako bat, en plan, atera dira maketu irratian eta esan dute, jo que sé, taldea bukatuko Zetak, ondo dagola, ordu bitan, baina gero arratsaldean esaino ondo. Es exclusiva. Bueno, tiempo al tiempo. Eta... Ah, no, es que justo atera duzuz lo de Zeta, que tenien un komentatu gauza bat. A ver, Jota.
es que negoen pentsatzen lehen egon garela hitz egiten, hilo muchas cosas, ¿vale? Lehen egon garela hitz egiten de Taylor Swift, Zetak, no sé qué, justo Taylor Swiftek ematen duela performance asko, hemen justo Euskal Herrian, orokorran ez dela emoten taldeetan olako performanceak. Performance en plan de, tokian, bai, edo... Osa, nik adibidez ikusi duan performance holan diena, uste dut kainakai hemen duela. Bai. Sí, Kainakai, como de- perditu dantzaria, gero Dantzaria, be, dauka bere Rockstar, soga de dólar. botatxa, Pistolena, pistolena, bai. billetak, no sé qué tal, Bai. baina uste dut orain Zetak, porque anuntxatu dute hori urrengo urtean, berriro proma Zetak, tío, beti egiten dugu proma Zetak. Ja. Baina, bueno, Vale. ja, urrengo urtean ingo dutela Nafarro, ez da, Bai, Nafarroko, ez dakit, no sé, Dabil jarten egunero. Egingo dutela como super kontzertu mega ikaragarri bat, espektakulo handi batekin, osea, suposatzen dut lortu nahi dutena dela, ba hori, orain popstarrak egiten dutena. Zuek adibidez, bakit, ez dekozuela Txari bat, azpiegitura txari hori, bat, edo- eta presupuestoa, baina gustatuko litzaizueke olako zeo zer egita, ez dakit unos visuals edo... Noizbait pentsatu duzue. Bideak dekozu jartzeko gero atxekaldean edo lan kontzertutan eta holan? Ba, ez. Ez. Baina berez hori guapo gongo zan. Bai. Osa, karo, maila horretara, osa, gu dantzarixak rock talde baten leaders, pues no. Bai. Baina, Bueno, Nirvana gaukan, bai? Nirvana gaukan. Gaukan hola, bakoitza punta baten. Bai. ¿Qué? Baina, bueno, Batzutan bai. rock talde bat, osea, adibidez, jo, ikusi nuen el mítico talde de Rammstein. Bai, vale. Rammstein. Buah, Ikusi hori dut da. cada vídeo anoetako Claro. kontzertuan. Baina eske, Reveladora, o sea, botatzen como espuma. atera zen Twitterren egin zela superviral, justo kontzertu amaieran, ez dakit abeslariak edo gitarra jotzen duena, dekola gitarra elektriko bat, que lanza un fuego artificial, Bai. Sí, eta gero, el Bai. fuego artificial hori Rebota. ematen dio atxeko antena bati, eta aktibatzen dira mogollon de fuegos artificial, no sé qué, en plan da como... Hombre, hori da ya... Show. Bai. Vale, Beste baki, nivel. hori... Claro, no la Ya en tu cabeza ya hostia montado todo. A ver si lo aplicáis, venga. Baina, visualsak edo bideoak de fondo bai. Baina, karo, gaztetxetan, oza, eske, doia dana, segun ze nun Ze joten nivel dozu, dago, ze ja, nivel ja. dakotzun, gaztetxe baten, ja, baliabideak dia dauzenak, eta da bastante zaila. Ja, karo. Antxokian dekozu hor la pantalla. Bilbo Rocken ere. Bai. No te hacemos salir. O sea, Kalipotxan aterri zenan sekoten... Pues hori, Zer, zuten. bideotxo, a ver, si emasen bere Kalipotxo, literalmente Logoa. Logoa, Bai, baina- eta logoa como vuelta que emoten, edo. Nah, lo guapo, a ver, Diapositibak pasatzen. Bueno, lehenengoa bestia. Bat punto. Piromana. No, ez dakit, hori, Osa, gero da hori kurrazo, pentsatzea Bai. eszenatokian egingo Mateita duzuna. animazio bat, guzti, oza, Hori bueno, da, gutxinez lan asko da. zuen ebak egiten duen ez Ja, horrelako... argixak eta, Bai, argisa, bai. bai. Holako Bai, zehose, oza, zehose que aldu nahin, ba, hori bai. Hori da. Ja, dantzarixak eta... Zera, Lagun batek egiten, Bai, hola, pizkat, Soloko etxeko jaietarako dantzari Visual. barri duz. Bai, bai. Total. Ibeste guk igotzen gara. Gu egotzen gara dantzari bezala, Bai, egiten dugu lokomia bezala... Oh, wow! Jara, bai. Edo, como el Como de... Abanikoekin. Eta dekozue adibidez... Agian ez, baina... Dekozo como sello malko zuen kontzertuetan. Osa, adibidez, untxak beti deko bere... Jaistea hori. Ez, mitik las enredaderas, jartzen dituztela Ah. mikrofonetan. Sea maizek dauka beti la mítica de los signos. Ez dakit zeo zer deko zuen berezi zuen kontzertuetan de joe hau da de malko. Ba... Azkenan deixan hasi gehien justo... Bajaitea. Azkeneko kantua txakurra joten duenean guk bera bajaiten gara. Eta egiten Kantu dugu... horrela. Eta rabe. Osa, berez da... Holako zehoz, osa, bueno, Intento. rabe. Da, Osa, publikoa kantua, atormenta lleva. hori da. Osa, kantua como oso azarre. Eta orduan, ba, deskargaileko gure energiak, ba, jaiten gara bera eta publikoan aurrian joten du azkenengo partida dela, ja, en plan... Bai. Oso guai. Eta bestela, hasieran saiatu ginean, lora bat jarten mikrofonuan Saiatu zan. nintzen. Baina se me olvida. Orduan, hori... Aiete gara lekura eta, ui, la flor. Uy, pues nada. Bai, bai. hiru kontzertu hola eran, no, no se Bai. Askoz gehiago.
No kala. No. Ez, Ze lore, así porko... Da lili bat, en plan lirio. Dala baita diskoan urteten dana, Kantu baten... hor, kamisetan da. Lore, orduan. Bai, loretxo bat. Loretxo. Referencia. Eta ja loreri buruz hitz egin da, zuen abestia edo como musika proiektu, malko proiektu honetan deko, zuen como tipo direkzio bat edo, ideia bat dagoela beti hor sartuta de malko izan behar dago, edo hau transmititu nahi dugu honekin, edo historio hau, edo lako zerbait, edo malko zergatik, edo bat da musika itagaitik eta musika gustatzen zaizuena eta zuenak egin da. Osea, deko un hilo conductor. Edo zerbait, tipo... A ver, el hilo conductor da mi vida amorosa. Bai. Bai. Literalmente. Orduan, es que me da mucha vergüenza. Baina, bueno, yo lo digo. Igual dos. Gauzia, nik idazten ebena todo lo que me pasaba, lo que no me pasaba, lo que quería que pasase, bueno. Eta nik idazten eben kantuak, eta nukan asako kantu. Esanen, a ver, honekin zozein biot, eta nik bakarrik ez dotin bihar. Así que, topa unen gentia itxeko. Eta orduan, bakaro, goiaz kantu horra ikiten, como rockerizando, eta apur bat pulitzen, eta orduan, bakaro, cuando se acabe, va, se acabó. Al Tinder para... Claro, hori da, kontenido ataratzeko, tu. Dako, como se mato, güey, kantuak utzu, idatzi ja. Az, gehiago. Berro. Claro, es que esta bakarrik de mi vida, baita, lo que me invento. Osa, zuk idazten dituzu abesti guztiak? Edo dau... Bai. Letrak bai. Gero batzuk melodixak eta baita, baina beste batzuk lokalian inu batera. hori da. Baina letrak nik idazten dut. Azken aldixan igual saieketan gara gehiago melodixak eta olagun lokalian ataten. Dano batera. Horre bultzaketako danon parte Claro, hartzen. sí. Etxetateko bakarrik bat. Ja. Claro, hori nola egiten duzue? Osea, horrela ez duzuen egiten, tipo, norbait esaten du, buah, behitu zerako sola atera dudan, eta bidatzen du audio bat, edo bideo bat, horrek, edo bateria esaten, buah, tu, entzun, pum, txintu, pum, Más o menos bai. Bai, gutxi bera. Básicamente. Bai, oza, WhatsApp taldiako hortako, así que, bai, zoze grabatzen bola bi aldu jendu, baina, kao, lehen esaten gehiten apurrotu, asko samurragoa da, feedbacka jasotia ja danok lokalien baldin da. Claro, bai. Eta orduan nik aldot, igual etxin gradozo ez, eta eroten dut lokalera, eta jarte, berze pentsa inxatzuen, eta gero igual gozaten igual inork ez da berantzuten. Bai, apur bat hola da. Bai, momentan gero esatetze, igual beste modotea beto hau, utxa guztaiten, o nadalako. Besteek esaret inoiz animatu zer idaztera. Bai, bueno, ni bai. Nios. Es que adibidez, niri idaztea iruditzen zait. Letrak ez. Oso zaila. Osa, ez idaztea, baizik eta espresatzea, porque batxutan, abestietan, pues, irteten dira bori zure intimidadeak, lo que sea, porque justo zure bizitza, pues hori, zure bizitza amorosa, pues, lotxe emoten gero hori, abeste edo islatxe edo nola idatztea, no sé. Claro, gero zoz kantaien eta ikusten duzu. Activo de turno, eta dices, ui, bueno. Baina, neri ja lotzea, ja. Ja, esto sí. Ez, baina, a ber, baita, a ber, dian eri intimidadiak, baina dia gauza super orokorrak, osea, tipoa guztaikia o tipo batek ezitian ni puto kasoa, zehose, Bai. super general, orduan, bueno, el día que de nombres, no. Tipo horrek badaki. Batzuk bai. Bai, badakite tipo, letrekin pentsa daiteke nori buruz hitz egiten izaren? Tipo, esaten duzu, Osa, berak entzuten ez badu. daki nongo portuan, esan zidan, no sé qué, no sé cuántos. Tanto no. Baina, berak entzuten badu, berak esan dezake, ez da pa mi. Bai. Batzutan bai, ez. Bai, batzutan bai. Eta gero adibidez, zuk idazten duzunean da full real edo sartzen duzu pizkat performance eta ez dakit, zientzia fikzio pizkat. Bai, eta me invento, bai, hori bai. Ze bestela izango zen super literal, esaten motena. Orduan bai, que si te fuiste con otra, hasta que sé, no había una otra. Baina da más morbo. Baina da, claro.
Bai. Ta, de hecho, oso gracioso pentsa jaten garo, nik hori lagun artean eta komentaien da, eta kontzertu eta kausan, oinatiko, uste gaztetxekoa edo, ez dakit, eta entzuneben gentia komentaien, ai, da kantu hori zeinen dako izango da, hostia, karo, eske... Ya que lo diga. Oñati herri txikina da. Bai. Ez que hori potente. Pero bueno. Ez que hori pentsatzen dut, osea, gure, guk ez dugu abesten, baina batzuetan aipatu ditugu pertsona batzuk. Hemen. Leo, konkretuki beti izaten dugunan, aipatu ditu pertsona batzuk da singular pertsona bat, konkretua, eta beti, segiten dugunan berari buruz, da microciberbullying. Ez pentsatu. Txantxetan, pero, tipo, ez dugu izenik ematen, pero... Baina beak badaki. Claro, es que... Berak, ez duk uste. Ez dakigu, agian bai. Claro, es que ya ez dugu berarekin hitz egin. Claro, tipo, más... Eskini batzen naz baten... Bueno, gero kontatu. Gero eso... Bai, kameraz kanpo. Baina bai, batxutan lotxa... No sé, moten du. Porque justo... Es que hay veces justo gure ikastolako eremura joaten bagara, gure ikastolakoek jakingo dute gure existentziaz, porque suposatzen dut baietz. Kuadriakoak bai. Bai, kuadriakoak bai, baina dinot, maila bat gutxiagoko pertsonek, queda como... Ja. Batzuk, bai. Seguro. Bai. Zuen neben, oza... Bai, oiek bai. Bai, segurazki bai. Baina, hiri baten desberdina, eske oinatin ez auketan duzu mundu dana. Bai. No. Bueno, baina, también te digo, gu, oza, hiri baten mugitzen gara auzoan. Eta, claro, pues Santutxu... Este es el hood, Ausoko. Hijo de puta que se va al Guggenheim. ¡Qué mentira! Bueno, baina, niño, o sea, claramente, pues yo que sé, Rekaldeko batek es du jakingo de la asistencia de una ketorratia. Baina, niño, Santutxuko batzuk agian bai. Bai. O sea, da como un micro ciudad. Es que Santutxu izan daiteke tan independiente. Bai, totalmente. O sea, hori beste Bueno, batea, ya zinor que será gara... tipo que Begoña es de Bilbo. Bueno, hori da otro tema. Baina da autosuficiente, oz, es que Santutxu autosuficiente. Baina, bueno, sin más, hori da beste. Eta nik gauza bat komentatu nahi nizuen, porque gaur, egia esan da gaur entzun dut zuen diska. O sea, al límite. Es que ayer esan da como, ostras, etxerako lanak ez diteteki. Eta jarri ditut, pues, los casquitos inalámbricos. Eta de repente azten ez lehengo abestiarekin, eta dinot, ui, si bakarrik entzun dut alde batetik. Digo, vale, pues beste kaskoa se me acabó sin batería, joder, que caso ya, tal, no sé qué. Eta de batean azten da bietan. Eta digo, ostras, pues, efektu guapoa, no? Baina gero, errepikatzen zu efektu hori como... Bizpa, oza, lehengo hiru abestietan edo lau abestietan egiten duzu bakarrik, edo askotan. Hori apropos eginda dago. Bai. Espero nun esatea zure kaskoak dira. En plan, ¿de qué estás hablando? No. Claro, es que da curioso, en plan, erabiltza como ese efecto 8D. Como vuelta que motea. No sé, ni pertsona que mete como un poco de toque, da como, ai, porrakatik hemen, baina gero ondo dago sartzen denean beste, pues, ese bateria, beste aldetik, tal. Ba, osea, da, hastia kantoa gitarra bat bakarrik. Ba, o ni, o beste unai, ez dagoela hemen. Bata bestia sartzea. Eta zela sirian bakarrik, bueno. Aldaten. Bai. Osea, ez du pentsaien asko molesteien dago nibez. Era, ez du molesteien. A ver, zen algo en plan, oso txarto egin duzu. Osea, ez es en plan, va rayado, en plan, Hoi da. Osea, toke bat o... No, gero adibidez, uste dut bigarren abestea justo sartzen dela bateria eta sartzen da como oso ondo. Porque como alde batetik gitarra eta gero da como que se complementan. No sé, hori gustatzen. Ba, eske hori bekantoak hasieran eusen gitarra baterako idatzia. Orduan ba, jani sartu nintzanean taldien bari modu batea adaptauen bizan. Orduan ba, sarraria intzuk eta gero nila sartuko naiz bateixekin batea eta izte. Nik adibidez bai ikusi dudala tresna di erabilpen hori lo de egita eskerretik eskometik entzuta koroekin. Osea, pues entzuta de repente pues alde batean bakarrik ahots grabea eta bestean pues bestea. Hori bai ikusi da, baina justo instrumentuekin ez dut bueno, bentsat entzuten dudan musikan ez da oso ohikoa eta bueno, pues me parece curioso. Sin más, datin. Dato curioso. Eta ez dakiz zer gehiago esan, la verdad. Ni pentsatzen, geratu naz pentsatzen dara matxagula denbora asko egin gabe
el test de maketo. Oi, ba. Toma, Es que, claro, gu, egia esan da, askotan hitz egiten azten gara de gauza de maketo, segun, bueno, da maketora teoretiko ideia bat, como, bueno, ideia bat, tipo, atxean, tipo, como euskara, nola percibitzen dugun, zer den euskara ona, txarra, eta, bueno, sin más. Eta orduan, maket ideen atxean, beti ez, hasi ginen egiten, tipo, test de maketo dela. Sabina Aranak esango zukeen zuek maketoak zaretela, ala ez? Osa, zuek maketo kontsideratzen zarete. Ni bai. Osa, ez maketo euskara eraldez, baina, tipo, RH positibo naz. No hay de otra. Osa, guk egiten dugu da normalan abizenak kontatu. Hori da. Osa, zenbat abizen euskaldun dituzue, ez dituzue esan behar, porque agian no es plan del DNI y tal, baina kontatzen dituzue zela, ostra, pues nire 8 abizenetatik, pues 6 ez dira mengoak, orduan oficialmente maketok sale. Oficial. Aunque nos Maketo guste. oficial, maketo Gu ez oficial. gara. Ni bai. Ez dakit. Ni ez. Jo, ez que ez dakit zeintzuk dian ordenien ez sortze bizena, bez? Así que... Ni ez. Bate Sortzirak Masan, ez dago Extremadura, Burgos, Zamora, Ba, hori bat bakit. eta bestiak, Aiton Amonak. Ni naiz maketoa. Eta ¡Pum! Claro, ella esan la gaina deko como polonen zati bat, oza, alde bat, baina beste da ez dugu izenik eman, tipo maketo eta ez basara maketo ez zara. Ja. No le konsideratzen zara. Eman zu izena. Salindarra. Tokian tokiko. Tokian tokiko! No, la hostia, la hostia. Euskolabel me encanta. Euskolabel. Me encanta. Euskolabel. Maketo de Euskolabel. Es que, erabil behar dugu gehiago, Euskolabel da puto. Hasta esatenea Euskolabel zareten edo maketak zareten. Osa, horren daukagu bi sello maketo eta bat Euskolabel. Ez ni Euskolabel. Euskolabel? Bai. Me considero... Bueno, Maketo gutxi dauz. limitia de maketo eta Euskolabel. Bi, jo? Bi. Zemat? Eta bueno, besteak badakizue? Bueno, supongo, abizten guztiak ez Ni dakizue. sortzi. Medio, beste bi taldekideenak. Ah, beste bizanak ez. Ander Jo, nere ez dakit. primoa da, así que Maketo igual ez. ez dakit igual ez, Ze berez bere amama bakarri zen. No sé. Zu Baina- misterio, Ni idea. Bai. Eta Etxeako lanak dituzue. Agirre seguramente hemengo. Bai. No, nesango agirren maketu da nik. Ez eskola dela esango. Bai. Guztiz Euskolabel. Eta hola nori atera da maketo, oza, Joan eta zuk egon zinetelako elkarrekin kontaktuan, baina besteok batez ere, Maik, pues, suposatu taldetik esatean, oie, gonbidatu gaituzte maketu irratira. Zein izan zen zuen lehenengo, jo que se, pues hori, pues iritzia edo, agian, pues, suposatu kotiatu zenutela edo, jo, que personajes estos. Apura bai, Ez que izena, guia guztiz ohituta gauz, pero batxetan, nigo batzen naz baten, igoko nintzela Gasparrekin, bueno, ez dena Julen, pero bueno, Gasparrekin igoko nintzela ona Bilborrokera, eta justi itxita zegoen, eta jo behar duzu hor timbrera, eta zen, nor da? Eta gu, maketoak. Eta kasko cara de, bueno, a ver, ulertu dute. Zein izan zen zuen lehenengo impresioa? ez dakit. Nik egixe esan nene honez, auketan, así que... Ni bez. Barkatu. No, Lasai, que osea. va. Vamos, barkatu. Mira, gau sí que bai garela guztiz irrelevante, absoluto. Totalmente. Barkatu Que va, guk, que va. etortzagatik Bilbora, Ez, ze gero hau ikusiko dute gutxi gara bera 10 pertsona. Bueno, igual zure lagun izan baten badiezu, 10 pertsona, Bai. Spiderman ez. Gure azkenengo saioak Arkakuso. ikusi ditu ja ia 50 pertsona, Ojo, El de Leire Vargas izan Ojito. da un éxito internacional, 50 pertsona. Boka guk gente en la cola ya etortzeko. Hor de puta. Nire estan kriston grazia sartu nintzen oinela gutxi zuen Instagramen, eta memiako leiko izite. Kalidad. ¿Ves? Josu, La ¿ves? falta dira. Ez que Josu beti programa botatzen dize, ez ditut memerik, bueno, ez ditut gauzak igotzen Instagramera eta igotzen gauza guztiak ez ditut zer ikusirik maketo irraterekin. Ez que, Eta gainera batzu- asko gara eta bakoitzak eramaten du teorian sare sozial bat. Teorian. Mentira. Porque TikTok está muertísimo. Ja. Eta, yo que Eta sé, Instagram Instagram ere. baitaren.
Eta, bueno, Twitter teoria da nire lana eta landerrena, baina bat Japonen dago, eta ni hemen, pues, soy un poco vago. Así que, baina eske batxutan, igotzen dituzun memeak te pasas. Eske baten, nahi nuena esan, eita como simulazio bat, de que Berria Egunkaria edo EITB patrocinatzen ari zirela Makito Irratia, patrocinatzen zigarro batzuk. O sea, tipo cigarros de ETV patrocinado en Makito Irratia. EITB nos patrocina. Fumad. Cosas de Martín que batxutan. Claro, eta hori galetu... Es mucho grave ilegala da. Horrelako zerbait egitea. Bueno, esatea, EITB patrocina, programa patrocinatzen du, eta EITB esaten du R. Pues eso. R. Eta, EITB esaten du. Gustatuko ditzeleke beste sekzio bat, sex. Sekzio. Beste atal bat atera zara justo aurreko saioan, Leirerekin, eta iruditzitzen oso garrantzitsua. Zuen herriak onomatopeia bat izan beharko balu, zein izango litzateke? Xixau. Ostia, oso harin izan duzu, justifika la respuesta. Ondo da, oso harin ateratzen bada, beti... Bai. Xixau. Ez? Zela ba. A ver, está aquí. Este, Ni idea. bastante hola ekin du berba. Oinatik bat. Xixau. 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 Gebal batzuk estan bronkia batago, ez daita bara. Mira, xixau zergatik. Hola ekin delako berba, de... Xixauk, eta hola dana... Xixu. Ja. Xixau. Xixau. Bai. Xixau. Está txarra. Lehenengo kurixatena. Euskola bera proba. Kontuz, gero udala aterako du como eslogan berri bat esaten oinatin xixauei. Xixau herria. Patentatu ideia. No, kontuz, Ez que, claro, imer dugu bat santutxuka, porque, claro, es que nik Bilbon esan nuen... La tío es super cutre. Ya, mira, es que da un poco Bilbo, ¿no? Sí, esan zenuen. Zue esan zenuen klak-klak. Ah, claro. Tío, nada klak-klak. Clac. ¿Cómo que Edo clic-clac? Clic-clac. ¿Qué va? Es traca-traca. Traca. Se puso como un cañeo, traca-traca. Traca. Tío, Tiene nada. mucha traca. Pues no sé, aquí no me parece tan traca-traca. Clinky clanka. Tú vas mestela. Adia giltzak. Traca-traca. Zuek kanpotik ikusita, ze onomatopeia jarriko zenioke Bilbori. Hostia. Maili? No, eso Que me ni bizi pasa. nahi zemen, baina... Aparte de la Como si no. sociedad. Deustuko unibertsitatea ze... Ze no mata bien esa Un angelical en plan. Bilbo, ni idea, tío. Baina ma, ez dakit. Ez que que apenas traca-traca. ezauketan Bilbo. Da gracioso. Ez que gainera Bilbo... A ver, handia. Baina dinot, auzo asko dituenez da como que auzo bakoitzari onomatopeia bat jarri aldela. Porque no es lo mismo un santutxo que un indautxo. No, No. Laucho no. Yo que sé, una banda, yo que sé, San Ignacio bat con un Errekalde. O sea, da como oso desberdina. Era como iritxikitxoak, vamos. Orduan bakoitzadeko... Qué cosas. Claro. Bueno, pues hau pentsatu behar dugu, porque da un poco... Ja. un poco... Se bat demora dara matxago. Ala que lo pienso. Eta 3 minutu. Ordu bat eta 3 minutu. Na, ondo. Honekin, esaten dugu plan pizka bukatzeko, edo zer gehiago. Nik beste galdera bat dekot. Pues bota. Bueno, ez dakit zer esan nahi bat duzuen. En plan, bromo, urrengo astean Oi, no, kontzertua kontzertua. Orozkon... Va a ser que no, va a ser que no. Ez. Uztaia, kogeta, laudako. Lau. Mega Gipuzkoan. Bueno, baina esan. Zora luze. Solo luze. Osa, orain, momentuz, Bizkaira ezer. Es que... No nos llaman. Ja. Torriko gainan guztua baina. Badago tokiaren dik Solokotxeko jaietan. Ya ves. Txupatzeko. Es que guapo. Teloneros de Calipo. Teloneros de Calipocho. Barru. Bai, Motorriko gainean. bai. Guztua asko. Joder. Eta horrengo kontzertuak nondik egingo dituzue. Hori, Sora luze, Segoitia, Zigo itia. Oñatin beste bat, eta Bergaran. Osea, dana... Dana, Da inguru. o Eta Segoitia ez. Araba. Segoitia Araba. Baina Bizkaia... Araba en Green Capital, Ez, bero, No, claro. Gorbean, Gorbean. más o menos. Bueno, casi, más Green Capital que Gasteiz izango da. Segura. Bueno.
Talan jakiteko, Gasteiz. oza, bakit duela gutxi atera duzuela zuen azkenengo diska, baina dekozue ja Malkoren etorkizuna edo pentsatuta, edo urrengo proiektuarekin hasi zaret, edo zer ja pentsatu duzu, Buruan bai. Nire disko bat. Bai. Hori errezena da, no? Epe, ose. Da kantuak iten bai. Bai, Ba, espertuta gauzelako. De En plan, pare bat hola. ez dako ezer egiteko eta orduan, pues, Bai, kantuak hori da. egiten du. Baina ez daku Baina presa presa ez. Keba. Oinala gutxi Sí, izan da. Claro. Así que... Eta zer- kolaboraziorik egiteko? ostras. Hostia, egia da. Ostra, hori galdera ona. Bai, ez du planteau, bez? Formalki. Eta norekin? Bueno, zeu zitzen duzuen norbaitekin, Kolaborazio. edo akazue ideia bat. Bi galdera, kolaborazio gogokoena, bueno, lehengo, nor uste duzuen lortu duzuela, en plan, ostia, honekin egin daiteke bat, eta gero gogokoena. Aldu nahi, leta ginen. Bai, leta ginekin. Aldu nahi leta Oñatiko ginekin. beste Bai, taldea. jatiko beste talde. Baina akaleiakin adibidez. Joten Joten du oñatin akaleiakin. Ez que kalea da tan maja. Txekaltekin. Jatorra, bai. Uh, Eta ojalá txekaltekin. etxekalte. Dena. Ba, eske etxe... Fan. Ba. Super fan. Baina, Super fan de Txekalte. bai. osea, akaleia zauketan du, Bai. baina etxekalte ez du zauketan. Arroba txekalte. Hit me up. Hostia, en verdad que Txekaltekin izango etxateke una pedazo de Bai, bombita. potente, Bai. potente. Bai, Ojalá. Bai, bai. Absoluta. bai. Eta orduan Peio Repaz se deskarta. Oh! Oingo ez Se deskarta deskarta. ningún. Zuta garbaita ere. Bai. Bai. No, por favor. Bueno, baina Aitor Gorosabelekin, ojo, Igual, ze, ondo kantaia. Bai, baina... Bai, Esto ez dela zaukera. guen, ez. Ez, baina oinati etorri zienien gurekin argazki bat eta egon. Tipo majua. Zurekin ez. Ah. Da. Buah, Lola, nori, Ez baina, bai. Eta bigarren, oso dakit oraindik, baina bigarren diskarekin nahi duzu buelta bat emon edo izatea harremana lehengo diskarekin. Osa nahi duzue innovatu, jarraituko duzue estilo berarekin edo experimentatuko duzue pizkat. Nik uste dut igualakin. Ja, ibili ginen komentaiten igual ahotsakin zeu zeikia de efektoren bat sartu alo distor edo apur bat txopet eta holako Bai. grupa apur bat beste buelta baten mutiarren baina berez estiloa Bai, estiloa antzera. Bai. que alde izan muy arriesgau. Ja. Cada oreka topau biozu, o sea, altzara arriesgau eta que te salga muy bien Ja. edo, que sea... Eta gero etorriko zaizu jendea, Malko ya no es lo que era! Joder, Lehenengo diska hori bai izan zala Jo, ia da, beldurra ematen duela, baina, jo, iruditzen zait como bastante, bueno, gero ni naiz el que más le cuesta acercar a mí, ¿no? Baina, gero guapo dagoela, oza, gero artista bat dagoenean denbora osoan, gauza berarekin, en plan, ya espertzen du. Bai. Como un momento de, Bai. joder, Bai, mesedez, aldaketa pizkat guapo legoke. Bai. Oraindik margina dako zu, Bai. Lo margin handi bat. Bai, baina egia da kostatzen duela, oza, gainera. Bueno, atxo justu duki genuen movida. No, atxo, esan zen pasan egunan. Egun gira, gauza batzuk aldatzeko maketu irratian. Ah, Eta nik esan nuen ez. Eta bai, venga yo, eta ni bueno. No, pero tonteria, bueno, esaten dugu. Tonteria? Esaten dugu zer den. Iruditzen zizu Zer da? tonteria. Aldatu nahi dugu zein den erabiltzen dugun tipografia. Es ya rara porque justo maketu irratian da como... Claro, esto es una cosa gutxen, baina da como muy icónico. Muy, bueno, zure ditzat dut, O sea, ez dakit ikusi baduzuen gure logoa. Bai. Dela en Word idaztea en Arial, maketu irratia. Da como muy cutre, da como un cutre bonito. Bueno, agian ez dizu igorritzen una puta Neri mierda. gusta esat. Bai. O sea, voto por mantener. No, ese es Sonori. Iban un Bueno, referendum según bat. zeinan... Claro, es que A ver, maketu bai. irratia sortu genuenean, pues, sortu zen lehengo gauz izan zen Twitter kontua, eta orduan behar genuen una foto perfil, orduan egin nuen harinarien, pues, hau, de improvisa, idatxiko duten guen maketu irratia eta ala, elazta. Eta gustatu zitzaigun hainbeste izan zen. Bai, eta oso guapo da, eta... A ver, Da como incluso... simple, baina
Guai, eta el Arial le da un cutre bonito. Baina eske ja ezin dugu mantendu, guztiak oso estetan Arial erabiltzea, tío. Queda super cutre. Eta yo que sé. Orduan egon zen en plan polemika de, Eta venga, diseño. egita beste bat un poco más serio, tal, eta Es que jo. hori, Baina eske maketo errete ez da serio. Tío, es que gainera, bideo guztietan agertzen den gauza bakarra da, maket guztia zuria, eta tipo, hau da pantalla guztia, karratu, hemen txiki-txikitxoa jartzen du, maketo irratia, jazta, eta gero jartzen du, maketo irratia, segarren denboraldia, amargarren kapitula, adibidez. Jazta, tipo, Nahikoa. ez da neko. Zuek zarete 70. kapituloa. Ojo, Ojo, Zorionak. Zerito, Joyita. Aurreko izan zen 79, número traviesa. Bueno, guapo legoki egitea un especial 100 edo la cosa ser. Deitu al de Ramster para el fuego artificial. No, orain dezakegu el torneo de Wii Sport. Itxekin genuna. Bueno, egin daiteke investigado. Es que itxekin genuen, yo la pillo bat, tipo, esatea, como llamamiento leku guztietan, tipo, egingo dugu torneo bat de Wii Sport, etorri nahi duenak. Nahi duena. Que izango, tia, Gonbidatuta zauzi. 3 pertsona, segurazki. Oinatiki. Ja. Bueno, jorrain. Jorrain. Orain da, bai. Mira la cosa ser egitea. No sé, No, cada cosa guapo bat egitea, bai. Ya pa cuando eso. Bueno, hori etorkizuneko begira. Bueno, zer gehiago zu joan esateko. Eroso gonzaria. Ez dakit agian... Bero de Hau- kursue. Bai, orain bero egiten. Oin bai, ez? Pero igual es que ni beti, honekin... Ja, Ja, Hones, te lo ja, juro, bai. ni orain, pero nago, izerditan? Baina Toko frakturuz. Noiz baita egin dizuete elkarrizketa bat? Ai, ja da, Bai, egin da. galetu nahi nun. Bai. Bai. Fanitzan Sukal Herrian. Hori gaitu nahi, ikusi dut. Ta gaztean. Hor, mosten kipulat, bai. Eta sarramarra. Mosten kifula. Es Bai. que qué mal corte. Ikusi Neuen super nerviosa. O sea, asako pertsona neri begira. O sea, qué mal, qué Nahi izan zen, vergüenza. oza, pinzen zuekin kontaktuan, zera, Guki programa. batzuetan edo, bai. Bai. Gaztea eta Sukalorrian hori gu. Eta sarramarra eura. Bai, ez zani aizioz. Eta joan zinen zu nahi zolako edo besteek esan zuten mega Juanso. Ni naiz la cara visible. Ni beba noian. Baina, esan atzean fan. ez. Eta orduan, Oporretan ni fan nintzen, ni... Que show. Ikola. Eta, karo, hortik, pues, todas las señoras... ¡Ai, zelako jatorra emuten duzun! Ni naiz mertxe, bai? Baina, bueno, os pasa unen super rando. Es que televista, quieres que no, a ver, a otro público. Ja, Bai. ikusten den jendea. Es que esango litzateke tan gracioso maquete errete A mi ilus, en verdad, no espera. Mi ilus, Eta izatea la cosa más maqueta absoluta, tío, euskara txarrenarekin, hori jende guztia, tipo, Pero es euskara. Konjugatu aditza. Bai, eta euskara txarrenarekin, Litzateke- ez dakigu esertxo ere, egiten, denbora guztian, el imbécil. Es que tocamos EITB bat y arde el plato. No, literal, Ezin digute, hartu. Zentzuratzen digute. Baina, Landerrek esan dit, baina, behin baino gehiagotan, Josu, Koreatik bueltatzen, apuntatzen gara Milusera. Baina, esan dit... Fan? Esan dit... Joan. Baina, Eta eske- jaten zaretek, A ver, nigatik... a ver, Joan. por el show estaría gracioso. Gainera eso zara cara visible de maqueta Hori. rating. Tú, Claro. baina, Toca. es que... Ni Horrekin cara como visible. Este beño, No soy ni una cara, o sea... Ya, baina, jo, es que... Milusen... No sé si tendré el listón. Zingo dugu. Bueno, sin más. Jo, es que hori beldurra ematen dit, porque imagínate, esate dut txartergatibo bat, Pues, edo bi. eta ez diate hartzen. Ez diate usten ikastola batera sartzen na vida. Bai, ja, hori bai putado, nahi. Osea, ja. Nik deko trauma, bueno, había sesión de traumas. Nik adibidez, eta honek jo bokatzen dugu. Bai, zu protagonista izaten, Josi, no hay problema. Etorri dira gaiek, baina, txegin zu, por favor, que te queremos Bai, mucho. bai. Bueno, gero nahi baduzu egiten dugu traumas de Marco. Ez betetan itxarrote gauz. Bueno, nik adibidez, aukera izan nun egiteko praktikak nik ikasitako ikastolan, baina Carmelo? ez nuen esan nahi izena, baina bai. Carmelo ikastola, Zarraten. Gainera txapela. Ella da, Carmelo ikastola. Bueno, baina beldur nintzen, porque, claro, Bukatxerakoan. ikastola bat denez,
eta bertako irakasle pues, batzuk dira euskaldun zarrak, eta pues, agian zeo zer euskaraz txarto esatekotan, pues, igual me lintxaban. Horregatik ez ditut bertan egin. Plan, eskola postal, baina, joe, etortzea, bakizu eze pertsona, eta esatea. Ni horretzen tanten, como, hiru izen, hemen bertan, tío, eta etortzean plan, hori ja baina, zinitu dutela. ez dakit ikastola batean ikasi bat duzuen. Ez que oinatin irurak, oza, Bai, irura. Danak dira ikastola. danak ez dira ikastola como tal, oza, ez dira ikastola sarekuak, baina oinatin danak euskera ziken dagoen. Bai. Oza, iruretan eta... Justo, es que hemen, pues, hemengo testu ingurua nahiko desberdina da. Baina ikastola batean ikasi izana, dekogu como presio bat, edo nik behintzat sentitu dut presio hori de... Bueno, es que eso irakasle esaga, aparte. Baina orokorrean, oza, ja, ezagutzen ez duan jendearekin de, jo, zu ikastola batean ikasi duzunez, zure euskera mai izan behar da, perfektua, no? Oza, nik horatzen naiz, gidatzeko, oza, praktiketako gida klaseak emotean, irakaslak esan zidan, mira, zu ikastola batean ikasi duzu, zergatik ez duzu jaze bata. Holan. Joder. En plan, como tirándome la cara, en plan, espabila, niño, y también me quedé, en plan, bueno, meto quinta. Yo, es que, claro, como una presión de ikastola batean ikasi duzu, ezin zara joan euskaltegi batera. Ikastola batean ikasi duzunez ez duzu behar hori. Eta ni, pues bai, behar dut. Eta joan nintzen, eta, bueno, sin más. Traumas. Eta honekin bukatzen dugu gorko maketu irratia Jaun Andreok, mesez, jarri gura bestia, bainat. Ai, benetan bukatzen dugula. Bai, no? Zer gehiago esan nahi baduzue. Bueno, beti bukatzen dugu abesti batekin, dela marcha batenen notak. Remix, modo techno. Zu esara zera metalero. Tekno bai. Tekno ere. Reggaeton ez tekno bai. Es que metalero, techno... Hay un paso. Mira, tía, según no somos en la Jimmy, tipo... Vean edo Goya. Baina guztiak dorzen la Jimmy. Baina, bueno, hori eskerrik asko Marko. Igo. Bilbor arte tortxagatik, porque on arte tortxa bat. Ja, no, benetan, Ordu eta laurden kotxez, pues... Gorra dela, badakigu. Urrengorako gu bertaragoaz. Oñatira. Oñatea, pues ese kontzertu bat ikustera. Zapatara. Zaria gutako gara ya, natroneko zuen. Eta bestela, urren urtean zelokotxeko jaietan! Así que txalo bro, Jaun Andreok, eskerrik asko Malko! Laizter agian beste Marketo Summer Edition nordaki gonbidatuak etortzen badira pentite ditugu. Mesedez, Instagramen erantzun, mesedez nire mezuei. Bai, bidaltzen ditugu mezuak gonbidatuak etortzeko eskertzuko hori, irakurtza mezuak. Musu handi bat. Agur.